Zelan, kokoteraino ez da? Dibe bai. Bueno, ja geratu naiz bakarrik, jazz dansean, ez da? Ja ni bakarrik dantzatzen dut. Mailak jarraitzen dute iristen milaka eta milaka eta milaka eta PlayStationekoak ere bai. Baina azkenean hola ezin dudan nik bakarrik dantzatu, zei aspertu egiten naiz be bai. Esan dion semeari, aizu, Fortniteak ez dauka dantzarik? Kermanek badauka dantzak? Fortniteak? Bai, asko. Adibidez, zer dantzatu aldugu? Pues... Bai. Personaiaren dantza. Hori da pertsonaiaren dantza, zer egin behar da? Hori, hor. Hemen? Bai, hor. Bale, jazta, eta orain? Igo gora joistika, baina bestia. Joistika, gora. Hor, eman ekiz. X. Begira. X, ba. Begira zer egiten du. Zer egiten du, a ber? Begira, ateratzen du bere muskuluak. Bere muskuloak ateratzen ditu. Begira. Ja, pues no, mola. Ni nahiago dut beste dantza bat. A ber, beste dantza bat. Beste dantza bat. Nahi du beste dantza bat. Eski hau da espergarria. Nik ez daukat muskulorik eta erakusteko. Beste dantza bat, mesedez. Vale, pues eman berriro joistikari. Berriro joistika, vale. Orain zer? Mugitu joibez. Eman. Hori, venga. Da Orain twist. X. Bai, X. X, Eman, venga, orain twist. Ai, bai, nik hau nahi dut. Twist. Mola, badauka dantza gehiago twistak. Mola. Ez, eta orain zer egin aldut. Zu badaukazu dela Fortnitean dago gauza oso polita. Jakin zazue da, mundua salbatzea. Salvar el mundo. Eta orain gauden moduan, nik hori nahi dut Kerman, egin aldugu? Ezin da, porque misioi bat pasatu behar dut, baina ez daukat behar den poderea. Ez daukazu boterea pasatzeko misio hori? Ez. Eta orduen nola salbatuko dugu mundua? Ja, mundua orain dago akabatuta. Akabatuta dago? Bai. Txika, bueno, utzi hemen, banoa mailak erantzutera eta gero ikusiko dugu ia mundua salbatu aldugun ala zer, eutxi gogor!